Eguno guztio eta ongi etorri, etorkizunarek izkongres aurkestera gatoz, <coughs> gaur horre egiten digute, unibertsitateko erretore ordeak, Jon Altuna daukegu Mondragon Unibertsitateetik, Agustin Erkizia Euskal Unibertsitateetik eta Xabi Herriezu Deustoko Unibertsitatetik eta bueno, Lauron Artean gato, aurkestera etorkizunarekiz kongres. Aurreko urtean ere antzeko aurkezpen e, bat egin genuen, izan ere, lehenengo kongresua aurkeztu e, genuen Orduan, oraingoan sendotu eginda kongresua bera eta gainera unibertsitateen rola ere sendotuta dator eta beraz inoiz baino e, funtzio handiagoa edo dute gure Unibertsitateko ordezkarik, bigarren edizioa beraz, eta aleno aipatzen izuen bezala, edo azaldu nahi nuen bezala, interaktiboagoa e, nahi dugu izatea honako hau, eta erretarrei irekia. Protagonismo gehiago izango duzue e, beraz, unibertsitatek. Gutxienez, e, azapen txiki bat emategatik edo, etorkizunareik izen inguruan naiz eta oso ezaguna dan, badakizue jatorria 2000 eta amasei urtean duela, etorkizuna eraikiz egitasmoak, orduan egin genuen gogoeten arabera argi zegoen politika egiteko modu berriak behar genituela, Eta orduan ere ikusten genuen etorkizunera begira erronka handiak zaudela eta geuk bakarrik ezin geniela erantzun etork, e, erronka horiei eta erronka horien inguruko gogoeta ausnarketa e, egin beharra zegoela gainontzekoekin batera eta horretan hasiera hasieratik unibertsitateak eke ditugu bide lagun egon ginian elkarrekin ba etorkizuneko erronkak identifikatzen horien inguruan ere esperimentatzen eta gero ere proiektuak abian e, jarri genituen eta beti noski lankidetzan oinarrituta. Orduan identifikatu genituen gaietako batzuk izan ziren kontziliazioa, mugikortasun berria, kizartearen zahartzea, transizio energetikoa eta bar gaur egun erabateko garkotasuna duten gaiak ziren orduan ere. Bai esan dezakegu, bueno, e, horiek identifikatzeko garaian asmatu egin genuela elkarrekin, ez? Eta beraz, Gipuzkoak dituen erronkei eta erronka horien mundiala dira, baina Gipuzkoak ere e, badu e, erronka importante bat e, esparru horietan asmatu egintzen garai hartan. Gaur egun, ba, bueno, e, gogo eta hori egin genuenetik aldaketa asko biz izan ditugu, 2008-tik ona, eta batzuk aipatu nahi nituzke, ze orduan ez genituen horrelakoak aurrik eh, Pandemia izan genuen, orain dikera amaitu ez dana, baina eh, gogor eragin zuena, osagaien krisia, garraioaren greba, energiaren krisia, gerra Europako bihotzean, gaur egungo inflazioa, hainbat gai daukagun bai gainen, etorkizunari begira ere, honek eh, bueno, ba, ere, eragin hauek ere eragin zuzena izango dutenak. Beraz, etorkizuna eraikiz bezalako egitasmo bat inoiz baino beharrezkoagoa da. Zergatik, erronka gero eta potologoa diralako eta elkarrekin lan egin behar degulako erronka horiek identifikatzen eta erronka horiei erantzuten palanka egiteko momentua bada orain inoiz baino gehiago. Kongresura nator oraingoan aipatu dugu nola aurtengoa bigaren edizioa den aurreko urtean egin genuen kongresuari dagokionez oso balorazio ona egintzan eta beraz oraingoa indartu egin dugu berritu eta denboran ere zabaldu. Izan ere, formatu berritzaile batekin gatoz izango duen iraupena astebetekoa izango da, azaroaren 24an hasiko da azaroaren 30ean bukatu, astebeteko iraupena izango du beraz eta irekiera instituzionala azaroak 28an egingo da astelena programa nagusi eta akademikoa egun horretan bertan izango da, hogeita sortzian, baina jarraipena izango du hogeita bederatzean eta hogeita amarrean ere. Tabakaleran egingo da kongresua, tabakalerako hainbat espaziotan, erakusketa gelan, nun esposizio egon egongo den, kongresuko egunetan ikusgai izango dena, plazan topaketak egingo dira, mintegiak, jarduera, irekiak eta abar. Patio aretoan programa nagusia, Universitate kantulatutako ekintzak, irekiera instituzionala, Gipuzkoa Talks eta Prisman izango dira itzaldiak. Parte hartzaileak aski ezagunak guztiak, lehendakariak, urkulu lehendakariak egingo du irekiera instituzionala eta beraz gain ere izango ditugu Anton Kosta ekonomialaria, Xavier Godas soziologoa, Unibertsitateko erretoreak, Ferreira Anderea, Gibert eta Atxa Jaunak, Esteban Granero futbolari oia, Arturo Pérez de Lucía aedibekoa, maldita.es, Kiko Llaneras kazetaria, Maurin Taylor Unibertsitateko irakaslea, Carlos Matais, Trevor Scholz, Roman Oruz, Antxon Olave, eta programa osoa bueno, ikusgai izango dezute etorkizunarekiz kongres web horrian. Decíamos que la cita del año pasado tuvo mucho éxito, tuvimos, hicimos una valoración muy positiva, eh, fue un hito importante la socialización de Etorquizuna era X. Por tanto, bueno, conseguimos situarnos en el mapa internacional y hacer un contraste entre nuestro modelo de nuestro modelo con expertos y expertas internacionales. Ahora, una vez ya consolidada la cita, lo que buscamos es incorporar más voces y también eh, opiniones sobre el futuro eh, del territorio. Además, lo hacemos, como decía, en Euskera, en un nuevo formato. Son actos durante una semana, acciones más interactivas y abiertas a la ciudadanía. De la mano de Nereikis apostamos por la gobernanza colaborativa para responder a los retos. De futuro y desde luego lo que hemos visto es que debemos redoblar nuestro esfuerzo, puesto que los retos que teníamos el año 2016 que identificamos de manera conjunta y a los a, retos a los que quisimos responder evidentemente ahora tienen unos nuevos que se han incorporado y con un panorama internacional muy convulso. Universidad Tor, aipatu Universitatea, que así era, hasieratik protagonismo berezia izango dutela edizio berri honetan eta parte hartze e, aktiboa izan zuten lengurtean eta orain pauso bat gehiago emango dugula. Izan ere bakoitzak bere kongresu txikia antolatuko du mini kongresua, kongresu txikia izango du unibertsitate bakoitzak eta etorkizunarekiz kongresuan txertatuko dena. Beraiei emango dietitza, azaldu dezaten e, zein izango den bakoitzaren papera, eta zentzu horretan lehenengo Agustin eh, zeuri emango dizutitza eta gero jarraian ba zeuek hitza hartzen joeten bali agian hobeto. Eh, Jon eta Xavier nahi zuten bezala xe, bestela neuk emango dizuet baina naturalago agian, bai. Osondo, bueno, Gipuzkoako Foru Aldundiko Gobernantza Diputatu Andrea, Deustoko Unibertsitateko Donostiako Kampuseko Rektore Ordea, Mondrago Unibertsitateko Rektore Ordea Akademikoa. Bona, bonon, eta lehenik eta baina ezkarrik asko, eh, kitaldi honetaragon bidatzea gatik. Ba, diputatuak esan bezala guretzako ore bada, ekitaldi honetan parte hartzea, kongresu honetan parte hartzea, eta aurreko urteko kongresua burutu ondoren, ateratzen ondorietariko bat izan zen, bueno, ba, agian universiadek ere, igual presentia gehiago izan zezaketela, eta horren lekuko da, ba, antolatu ditugun, universiade desberdinok antolatu ditugun ekimenak. Ne? Euskal Herriko Universiadari dagoki honez, ba, Gipuzkoaren etorkizunari buruzko hausunarketa egitea izan da. E? E, horretarako, kongresoaren azkeneko atalaren ardatza, Gipuzkoa 2000 hogeita mar, ikusuegi partekatua sortzea izango da. E, diputatuak aipatu ditu, ze erronka aurre ikusi genituen, eta ze erronkei aurre egiten ari garen, eta etorkizun ere nazioarteko kongresoaren zaio hau, sorkuntza partekatutako prozesuei buruzko izango da. EH guri dago kionez, herritarren, eta unibertsitatearen partaidetzarekin Gipuzkoan barruan eta kanpoan ditugun erronkak hauek definitu eta elkarrekin erronka hauei nola aurre egin bagutzenikana ausnartzeko. Gipuzkoa 2030 ikuspegi partekatua lantzeko Carlos Mataix izango da gure lenda biziko gonbidatua. Madrilgo Unibertsitate Politeknikoko giza garapenerako teknologiaren berrikuntza zentroko zuzendaria izanik. Carlosek garapen jasangarrirako helburuak unibertsitatean txertatzari buruz hitz egingo dugu, eh? Bere esperientzia personaletik abiatuta mundu osoko unibertsitateek garapen iraunkorra nola ikusi eta nola txertat, txertatzen duten azalduko dugu, eh? Bere ustetan garapen iraunkorra beste disiplina intelektual garrantzitsu bat bezala ulertu behar dugu eta gure garaiko universitatean antolaketa printzipe bat izan beharko luke. Mm. Karrozen itzaldi honen inguruan, edo amaitu ondoren barkatu, jarraian Euskal Herriko Universitateko arro ezberdinetako personek osatutako mai inguru bat izango da. Mai inguru honetan emakumeak izango dira gaina, lau. Eh? Lau pertsona hauek. Eh, alde bat Lidia Kaino Pérez, zientzia eh? espelementaletan doktorea eta igel proiektuaren koordinatzailea, Gero Joana Goizueta, e, eh, Goizueta gizarte zientzietan eta juridikoetan doktorea da. Eta EHU eh, fakultateko dekano, dekano hoi, Cristina Kristina Pérez, Rodríguez, hau da material ingenieritzen doktorea, eta gaur egun Gipuzkoako foro aldundia eta Euskal Herriko Universiaeko Ekonomia Zirkularko gelako zuzen berri da bera. Eta azkenekoa da Ana Isabel Bergara. Eh? Osasun arloko zientzietan doktorea, eta ea psikologia fakultateko dekana hoia baita ere. Moderatzaile honetan, ba, Antonio Casado irakasle eta ikertzaile izango dugu, eta gero amaierarako aukeratu dugu kasu honetan kongresuaren satzioni itxi ere emanez, Txetxu hausin, eh, filosofian doktorea Euskal Herriko Unibertsia den eta zientifiko titularra Zezikeko Filosofia Institutuan. Mm? Aipatzeko da, Gipuzkoa 2000 eta ikuspegi partekatua landuko duen etorkizunarik iznazioarteko kongresuaren zati hau, zuzenean erlazionatua dagoela EHU garatzen ari den zehar proiektuarekin etorkizunarik izen baitan, zinatu dauzkagun, itzarmenak direla medio. Proiektu honek, Gipuzkoan etorkizuneko gobernantza partekatua diseinatzea du, helburu nagusi, eta horretarako lurraldaren eskualde guztietako iritar, universiade, erakunde eta eragile ezberdinekin harremanetan jarriko duen sistema bat garatzen ari da. Bultzatuko diren ekimenak, ikuspuntu ezberniutetik hausnartzeko aukere izango da. Eta hemen, paper berezi eman nahi diogu, aipat atlitzan entzun izan diogun Xabiari, gizarte ez antolatu gari. Gizarte antolatuak erabatera edo bestera parte hartzen du, baina gizarte santelatua eta alako garrantzia duen elementu ezinbestekoa dela esango nuke horrekin ari gara lanean aber nola txertatu horrez. Proiektu honen barruan ekindako lana aurrez aurre eta online formatuan jarra ahal izango da, mundu horretan epe luzerako ez gune bihurtu nahi delako. Eta era honetan, ba, bost arlo nagusietan, ez ahal izango dira, gipuzkako erronkak, eh? eta arloak esaten dudanean aipatzen ari naiz ba zientzia juridiko eta sozialak alde batetik, osasun zientziak, arteak eta humanitateak, zientzia esperimentalak eta ingenieritza eta arkitektura, eh? Honekin amaitu nahiko nuke, ez dakit gaztadania zerbait esatea komeni den, ez dakit nahi duzuen moduan, eh? Hori itzulpena badago bat Ba, honekin. honekin amaitu nahiko. Bueno, nahi da esan dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko, Agustin. Eta jarraian, zuetatik zain animatzea.

zen eta biarrena are eh, oso aukera ona da etorkizuna eraikitzen baitan sortzen den ezagutza e, eh, azaleratzeko, eta batzeko elkarrekin jartzeko jartzeko ere, eta eta nuke ezagutza hori dela oso ben, azpimarratuko nuke ezagutza hori dela, pentsatzen dut piztuta dagoela, eta esango nuke, ezagutza hori oso modu naturalean dela transferentzia, hasiera hasieratik desinatzen delako, sortzen delako proiektu batzuen baitan, ez da? Eta horregatik, eta hori ez da beti oso naturala unibertsitateen logiketan, e, hortaz, uste dut hori dela etorkizun ere ikizen baitan egiten ari garen gauza askoren balio erantzi oso oso garrantzitsua, eta kongresu honetan ikusiko ditugun ezagutzak eta ikusiko diran gauza interesgarri asko, Agustinek e, asko aipatu ditu, ba, ba dira, e, e er errekonozitu behar tzai, gizartean eragina dutela. Eh? Zuzenean, etorkizuna eraikizen baitan sortu eta egin direlako. ezta. Eta hori, e, iruditzen zait kongresuan e, azalduko dela. Unibertsi, gure unibertsitatearen aldetik gukardura berezia dugu lehenengo egunean, e, programa akademikoan, hogeita hogeita sortzi, sortziko egun horretan, ireki ere eguna e, dela, eta hori komunitateari buruzitzen ingo dugu. Eta komunitatea iruditzen zait oso oso gauza garrantzitsua etorkizuna eraikizen muinari dagokionez, lankidetzazko gobernantza posible egiteko komunitatea aktibatzea, hauz nekera ipatu du, eh? horren garrantzia, gizartearen garrantzia, baina gu, komunitatearen kontzeptuari helduko diogu, eta horrek duen garrantzia, ez da, ze trebetasun, ze gaitasun, aktibatu behar dira gizartean, komunitatea eragile eraginkor eta garrantzitsu izan dadin lakidetza gobernantza edo gobernantza demokratiko bat entzat, da? Ze gaitasun, ze trebetasun, baina ikuspegi askotatik, eh? politika publikoetatik, baina urbanismotik ere, Osa, zer egin daiteke komunitatea aktibatu dadin lankidetzaz gobernantza eta, eta, gobernantza demokratiko hori indartzeko. ezta balioen ikuspegitik, gizarte mugimenduen ikuspegitik. Hor, aditu berezia, gonbidatu dugu, aipatu duzu, Mendoza Andrea, e, e Xavier e, Godasi Pérez, kataluinar e, e, soziologa etorriko dela. Gainera orain ardura bat eman diote generalitatean, nahi zuzen ere Arlo e, arlo, arlo niburuz, bina gukestu politikari gisa ekarri, bera badu bere, bere ibilbide politiko ere, baina e, pentsalari eta soziologo bezala ekarri dugu eta uste dugu ez tabi aberastuko, aberastuko, duela eta gero deustuko unibertsitate ikerlariak eta dituak ere izango ditugu eta uste dugu hor ez interesgarria eta eta jardunaldi akademiko interesgarria izango dugula. Eta gero nik ere aipatu nahi dut gune didaktikoa, eh? zuk aipatu duzu ere eh, eta, eta gainera gonbidatu nahi ditut, ikusleak edo hemen e, honen ba, berri duten guztiak inguratzera eta parte hartzera. deustuko unibertsitateak e, ikasleak ere ekarriko ditu eta gauza interesgarriak eta elkarrizketa interes interesgarri eta beresgarri egizateko aukera izango dugu. Inklusioari buruz, edo gazteon sare lan programa sartuta duen gazteak, unibertsitateko gazteekin izketan jarriko ditugu. Edo turismo dimentsuari buruz, adibidez, hor, e, turismo mugimenduak gipuzkoan sortzen dituzten e, karbono aztarnak, aztertuko ditugu eszenatoki desberdinak jarri eta ikuslek parte hartzaileek inguratzen direten direnek erabaki dezatela ikus dezatela ze erabaki hartzeko pres gaude gu geu ere gu ere inguru giroaren mesedetan eta beste horren beste ba baserritar mistoen programaren e, barruan ezta baserritar mistroak alegia gure lehen sektorean askotan beste ogibide bat izan baina baserria zaindu behar dutenek bueno hor ze kontsumo ze garraio ze distribuzio onartzeko pres gaudere kontsumitzaile bezala gu prestal gaude hori datuetan oinarrituta eztabaida da ireki dezagun horrelako aukerak eskainiko ditugu kongresu honetan e, aditu ezaratago gizartearekin e, elkarrizketa elkarrizketak hortaz animatzen ditut ere ba, ba parte hartzera eta lotxari gabe ba unibertsitate kantolatutako jardunaldi hoietara e, inguratzera, ezta? Eta eskerrak eman ematen zaigun aukerarengatik. Nik puse mikrofonoa igual zeuke izango zala agian mikroa etzen eukala gonda jarrita, baina probatu egingo dugu John, Jon. Pentsatzen da baietz bestela mikrofonoa pasako dugu alde barreti bestea. Bai, bai. Ba, zinegaste. Bueno, ba, egun hon, ene baita eta eskerrek asko, gaurko ekitaldi honetan e, gombidatzea esan placer bada, e, bigarren aldiz e, nazioarteko kongresu honen baitan e, unibertsitateak, e, ba, baita ere foru aldun batera, alkarlanean, e, alako nazioarteko kongresu bat e, antolatzeko ematen diguzen aukera honegatik. Ba, zer esango nuke, netzat eta Mondragon Universitaren erentzat etorkizuna ere ikiz kongresu hau erakusleioa da, e, ezinbesteko e, e, erakusleioa da, batez ere, eta orain txeiru baita berritu begu, berri dugun, foru aldundiarekin berritu berri dugun, e, honen baitan, garatzen gabiltzan, proiektu, esperimentalen baitan, sortzen diren emaitza ba, gizarteari edo jendarteari ba, zabaltzeko. Ez bakarri zabaltzeko, baizik eta nik oso aproposa dala baita ere, ez tabai datzeko. gizarte e, osoarekin ez hori egiteko. Ala ba, gure kasuan, e, bortxe dauzkau, adimen ba, artifizialaren inguruko proiektu esperimentalak, e, e, bitako jarduneko enpresa ereduaren inguruko jardunak, euskera, lurraldea eta gizarte garapenaren inguruko e, hor daukagu eta baita ere hezkuntza komunitateen inguruan. Eta irutzen zaigu, bueno, ba, hor sortzen den ezagutza guzti hori gana, ba, jendartean zabaldu eta eztabaidatzeko ba, ezinbesteko gunea dela. Eta ondo e, aipatu dezuten bezala, aurtengo berrikuntza da bakoitzak, unibertsia bakoitzak antolatu behar dugula alako e, saio bat, e, guk asteazkena e, azaroako behitamar antolatuko dugun saio hortan, e, bueno, itz gako nagusia izango da transizioak. E, eta, bueno, hainbat harimutur ditu e, gure gizarteak ba, jasango dute, e, sekulako transizioak, e, euskagun fenomeno sozialen e, ildotik, eta transizioien inguruko hausnarketa ba, bideratuko dugu. Lehenengo eta behin, e, bueno, lehenengo harimuturra edo izango da Ma, digitalizazioak, ez, eraldaketa digitala dakartzen e, e, transizio bat ba, negozio ereduen inguruan. Ez. Hortarako ba, diputatuak ondo aipatu den bezala estatu aditu bat ekarriko dugu, Trebol Scholz, gurekin e, kolaboratzaile lanetan ibilidan azkeneko urtetan, eta berak nola baite gaur egun ba, plataforma digitalen inguruan, Uber, e, Airbnb, bezalako plataforma digitalak dakartzen mehatxuak, baina baita ere ekarri ditzazketen aukera berrien inguruan hitze e, egingo digu, ez? Eta eta hor adibidez ba sortzen daia da, mugimendua, ba gure unibertsitatekin batera, ba plataforma kooperatiben inguruan eta bar eta bar. Bueno, gero bestaldeti ba transizio digital horrek e, baita ere badakartza baita ere teknologien berrikuntzak eta hori izango ditugu eta gure goi eskola politeknikoko adituak e, ba, teknologia berri hauen inguruko e, ba, azalpenak ematen eta eta gero bestaldeti baita ere ez negozio negozio jasangarrien inguruko lanildo bat izango dugu baita ere jasangarritasuna ez bakarrik digitalizazioak dakarren fenomenoa bat, baizik eta baita ere ba, klima aldaketa dakarren fenomenoa da, eta noske horrek eragiten dio baita ere ba, gure egun e, sozioekonomikoari eta negozio ereduei. Baina jasangarritasuna modu oso irekian eta zabalean aztertuko dugu, ez bakarrik e, ba, klima e, gure negozio ere ba, klima handakarren fenomeno dakartzen eraginen inguruan, baizik eta baita ere, ba, negozion eraginkortasunen inguruan, edo zer gaitik ez, ba, arrakalan inguruan baita ere, ba, genero ikuspuntutik, eta hor baita ere negozio ere duiek, arrakalo horiek nola, nola gutxitu ditzazketan. Eta bukatzeko, ba, bueno, ba, daukagu baita ere, transizio sozio-sanitario, eta hor ba, e, zartzaroaren inguruan, eta Eta batez ere gure ikuspuntutik hor izango ditugu baita ere ba, gastronomiako fakultateko e, ikerlariak pixkatxa bat e, bueno, etorkizune begira elikadura e, osasungarriak ba, transizio sozio-sanitario horretan izan dezaken eragin aztertzen. Eta bueno, guzti hori dena bilibiltzeko baita ere arrasateko kooperatiba esperientziatik, ez, ba, bueno, baindela, osdurte, baina dela iruditamagoz durte baino gehiago martxan ipin izan ez, e, eh, nik esango nuke eraldaketa sozialeko esperimentu bat, ez, oinarrian zuena autoeraketa eta, eta autokudeaketa, eta hor, e, eh, oinarrian baita badago partaidetza. Eh, eta, bueno, ba, partaidetza eredu hori, enpresaren barruan, eta langileen eh, partaidetzak daukan eragina, ba, justu, ba, transizio guzti hauek aurrera eh, ateratzeko, ba, nik usten dut izan laikela baita ikasteko modu, oso egokia. Ez bakarrik enpresa mundurako, baizik eta gizarte oso da zabalduta partai kontzeptu ez oso interesgarria. Ba, nik igual e, bukatzearen, eh? e, bai iruipena daukar eta danok sinizuta gaudela egiten degun lan, on, lan onekin edo kongresu honekin ekarpena egingo diogula lurraldeari, baina ez hori bakarrik alegia ez gatozona ekarpen soil bat egitera ezagutza e, jendartean eh, zabaltzera, parteidetza ere beharra daukagu alegia. Guk egiten dugun lana, ez, gure arteko elkarlana, sendoa da, baina herritaren parteidetza ere beharrezkoa daukagu horregati nahi dugu interaktiboa egin, horregatik eskatzen dugu herta parte hartzeko, ze haien partaidetzarekin indartu egingo degulako, sendotu egingo degulako egitasmoa, eta aldi beren ere, eh, bueno, ba, eh, kualifikatu egingo dugu eh, ezagutza bera ere, beraz, Bueno, parte parte hartzera gobiatzen ditugu ardanak. Ta kanpotekin norbait etortzen balin bada ere, ba ongi etorria izango da noski. Hausa litzatekea. No, eh, <coughs> formato decir, paser, eh, se poder seguir online en todas las y luego eh, es abierto a toda la Tiene toda la información en la página web, TorquisNaraxcongres.com creo que es, pero bueno, introduciendo e Torquis en, en el buscador se puede encontrar fácilmente y ahí es simplemente apuntarse y va a poder participar. ¿eh? De manera presencial y también online. Eh, bai, eh, rector de Orde ni así con Bueno, voy, entiendo que tenemos que ser breves. ¿eh? No vamos a ser eh, no sé, cinco minutos. Aquí lo, lo, que, lo que solemos hacer a, habitualmente eh, en la Diputación, por si sirve, es eh, el 80% en euskera, 20% en castellano. Lo que solemos hacer es un, un resumen pequeño. Vale, de, vale, vale. Para que bien. puedan tener un corte para la radio. Vale, muy bien. Eh, Aparte de dar las gracias, en este caso, a, al organizador principal, que es la Diputación Foral de Guipúzcoa, por eh, hacer partícipes, todavía si cabe con más presencia, a las tres universidades. En el caso de la Universidad del País Vasco, nuestra participación va a estar centrada, sobre todo, eh, tanto Xavier como John han comentado qué días son, nuestra cosa es el día 30, a la tarde, y es sobre eh, Guipúzcoa 2030, eh. Eh, reflexionar sobre aquellos aspectos que ha comentado la diputada y hacerlo de forma que cómo podemos incluir a la sociedad que, que pues, no la que huevos, que eres, no, es, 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 la sociedad la sociedad no organizada estamos preocupados por el hecho de que la sociedad organizada es muy activa muy participativa al ser Guipúzcoa un territorio relativamente pequeño, nos conocemos todas y todos, pero sin embargo hay una sociedad no organizada que queremos que participe activamente en este proceso deliberativo de reflexión. Este día 30 lo que queremos es que al margen de lo que es la comunidad universitaria, la ciudadanía se integre también en este proceso de reflexión, utilizando para ello, en este caso, una ponencia de un experto en la materia, que nos va a hablar desde su propia experiencia personal, eh, va a integrar las ODS en el ámbito universitario y utilizando como referencia esta experiencia, se monta una, en este caso trayéndolo al caso Guipuzcoano, una mesa redonda en la que cuatro, participan cuatro, cuatro mujeres, que para nosotros eso también tiene una, eh, un valor singular, dirigidos por una persona, en este caso es la, la persona que está liderando el proyecto SEAR, que es uno de los proyectos que está financiado a través del convenio que ha suscrito la UPVHU con la propia Diputación Foral de Guipúzcoa. En todo caso, en este proceso de reflexión y debate lo que sí se quiere es analizar los cinco ámbitos que son relevantes desde nuestro punto de vista. Estos cinco ámbitos a los cuales he hecho reflexión o he referenciado y son el tema de las ciencias sociales y jurídicas, el tema de las ciencias sociales las artes y las humanidades, las experimentales y la ingeniería y la, y la arquitectura. Voy sí, a poner en valor eh, la importancia del Congreso como una ocasión de ver el conocimiento que se está generando. Eh, desde las universidades pero en colaboración con otros muchos agentes, este es un conocimiento que se genera en torno a proyectos, y el ponerlo en común y el, el que aflore y se y se muestra a la sociedad y también se aprovecha el Congreso como una ocasión para enriquecer ese, ese conocimiento, un conocimiento que es de manera muy muy natural, en este caso, pura transferencia, porque surge en, en, en el seno de proyectos de transformación proyectos experimentales, o en algunos casos proyectos estratégicos, eh, pero en todo caso eh, proyectos que están eh, diseñados para que tengan un impacto eh, un impacto en la sociedad verdad y creo que eso es una, una ocasión muy o un elemento que hay que poner en valor en el, en el congreso y respecto al programa eh, la, la universidad de deusto está eh, principalmente al cargo de la primera jornada académica y estará dedicada a la, a, la, a la comunidad y a la activación comunitaria y a pensar y a dialogar en qué tipo de eh, eh, capacidades hay que trabajar y desarrollar para que esa activación comunitaria haga una contribución a la gobernanza colaborativa y a la gobernanza democrática y al, al proceso deliberativo que todas las democracias necesitan. ¿Qué tipo de, de capacidades, de competencias hay que trabajar y desde múltiples perspectivas? Empezando desde el propio urbanismo, por poner un ejemplo, hasta los valores, los propios movimientos sociales, qué es lo que hay que hacer para que esa comunidad responda a las necesidades de ese modelo de, de gobernanza eh, que precisamente además es algo tan esencial a, a ETORKIS Uneraikis. Y luego también brevemente eh, invitar a, al público invitar a la sociedad a participar especialmente también en la zona didáctica que le llamamos en esos talleres en esos encuentros que se van a producir quizás no de manera tan académica pero en el seno de este congreso ¿no? porque va a ser una oportunidad de dialogar de temas que nos preocupan que nos interesan como territorio desde la inclusión social desde la huella de carbono que dejan los eh, los movimientos eh, del turismo en nuestro territorio hablar del primer sector por mencionar algunos que vamos a llevar desde la Universidad de Deusto. Yo creo que va a ser una ocasión fantástica para dialogar con la sociedad y enriquecer los propios proyectos en los que se está trabajando eh, para hacer, eh, para responder a esos retos. Por parte de la una... universidad, también reiterar que consideramos que este Congreso Internacional le eh... Pues Es un, es un escaparate eh, idóneo para, para poner en valor, eh, como decía también el vicerrector de Deusto, aquellos proyectos experimentales que, que ya, ya tenemos en marcha con, con la sociedad más organizada en, eh, en Guipúzcoa. ¿no? abrir esos, eh, esos proyectos, ese conocimiento, pero no solo abrirlos, sino que también poder discutirlos y debatirlos con, con la sociedad. Eh, por otra parte, la jornada que vamos a organizar el día 30, sobre todo, se va a centrar en, en los fenómenos que impactan a esta sociedad, eh, sobre todo desde el punto de vista de, de la transición digital y la transición, y, y la transición climática. Eh, desde ese punto de vista, pues, vamos, a, a, a tener, eh, vamos a contar con, con Trevor Schultz, eh, experto en el ámbito de los nuevos negocios digitales, las plataformas digitales. Veremos cómo también bueno, tenemos eh, amenazas, pero también podemos ver oportunidades relacionadas con, con estos nuevos fenómenos. Eh, también veremos eh, qué, qué nuevas tecnologías están, están irrumpiendo eh, dentro de esta transformación digital. Eh, obviamente, pues lo, tanto la, el cambio climático como, como la transición digital nos están trayendo también la necesidad de tener negocios más. Eh, más sostenibles y desde ese punto de vista también analizaremos un poco la sostenibilidad de los negocios desde distintas vertientes desde la eficiencia de los negocios, desde eh, tener eh, negocios que impactan eh, lo menos posible en, eh, en nuestro clima y también desde, una, desde un punto de vista donde eh, digamos que, la, eh, que los negocios impacten eh, en, en mejorar de alguna forma las desigualdades que podemos tener de género, y etcétera, etcétera. Y finalmente también nos vamos a centrar, desde, muy desde la experiencia cooperativa de Mondragón, en el fenómeno que, que bueno, es consustancial a, nuestro, a, a nuestra experiencia, que es eh, el tema de la participación. Participación dentro de la empresa, pero entendiendo eh, que, bueno, de, analizando, estudiando la participación. los trabajadores dentro dentro de la empresa eh podemos ver cómo qué claves son son importantes de cara a abordar estas transiciones de forma eh con garantías, pero qué lecciones también podemos extrapolar a, al conjunto de la sociedad. Askertza besteketza, gelditzen ikusi ez dute ezinez interesgarria izango dela eta etorkizunera etorkizunari aurre hartzeko asmos gabiltzala E asmatzen dugun da arte. Egun ona izan. Listo.